diren aberri egunetan parte hartzera deitu dute elkarrekin, EH Baik eta EH Bilduk. Batetik nazioarteko testu inguruan gerrari ez esateko baliatuko dute zita, eta bestetik bai esateko nazioen burujabetzari eta herrien autodeterminazioari. Hiruren agerraldia egin zuten astelenean Zabaletak eta Gazteitxek eta gaurkoan zebrabidean ditugu EH Bilduko Miren Zabaleta eta EH Baiko Txomin Gazteitx. Arratsaldeon, Mikote. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ongi eta zuek? Emintxe, zuek zer moduz, Miren? Ongi ere bai. Hasi da eguzki ateratzen Iruñako kaleetan, egunerako uste prestatzen ari dela egun eguzkitsua, orduan pozik. Ea, ala den, astelenean plazaratu zenuten adierazpen bateratua igande honetan izango da urteroko zita, 7 bat egin lemapean ospatuko da urtengo aberri eguna, Baiona eta Iruñean. Zer moduzko harrera izan du adierazpenak? Ez dakit nork hasi nahi duen, Miren abian? Nik uste dut oso harrera ona izan duela adierazpenak. Uste dut, zurrunbilo ezberdinetan bizi garela, eta zurrunbilo hietatik noizenka atera, eta 7 bat eginez irakurketa bat herri bezala egiteak, beti beste talaia bat eskintzen diola gure herriari, eta talaia horretatik aurrera bediratzeak beti poza ekartzen dula, eta baita ere zer diren gauza importanteak eta zer horren bestekoak ez diren ohartzeko momentu bat, ez? Beraz, nik uste dut oso harrera ona izan duela, eta aukera polita dela ere, talaia horretatik aurrera begiratzeko. Zita hau testu inguru oso seinalatu batean, datorrela azpimarratu zenuten astelenean, zein da testu inguru hori, Txomin? Bai, testu ingurua biratzen badugu munduari, janezakegu testu inguru aski komplikatuan edo oso komplikatuan aurkitzen girela. Azken finean zeigonkortasuna da nagusi gaurko munduan, eta askotariko krisiak ikusten ari gira. Gure egitarrak zuzenan kolpatzen dituztenak, baina beste egialdetako egitarrak ere bai. Beraz, ikusten ari gira gerlak eta autoritarismoa ikotzen ari direla munduko hainbat lekutan, eta guk horren augean beste alternatiba eta beste aterabide batzuk proposatu nahi dizkiogu gizarteari. Autoritarismoa aipatu duzula, autoritarismoa urruneko mehatxu bat ez dela ere esan zenuten zertan, ikus dezakegu hori? Azken finan joera hori... Segi, Txomin. Segizuk. Nik uste dute, badagola izu bat, zabaltzen ari dena ere gure herrian, ikusten dugulako munduan eta Europako joera ezberdinetan badagoela, eskubideak murriztera, emakumeen eskubideak utziestera, herri sektoren baldintzak okertzera, datorren, olatu ultraeskuineko bat, eta horren aurrean, berri egun hau, eta guk eskintzen dugun alternatiba afirmazio ariketa baikor bat ere bada, ez? Herri honetan bestelakoak dira gehiengoak, bestelakoak dira balioak, bestelakoak dira aspirazioak, eta nahiko genuke gure herria babesleku bihurtu, dagoeneko horren urrun ikusten ez ditugun mehatxu haien aurrean, ez? Bai herri bezala eta baita ere herri sektore, emakume eta langileriari badira, ezta. Egoera honen aurrean mezu argi eta irmoa zabaldu duzue, gerrari ez esan diozue berriro ere, eta horren aurrean nazioen burujabetzari bai, ezta? Ez dakit bitako Miren adibidez. Bai, testuinguru ezagonkor horretan Txominek aipatu du, gu printzipio oso oinarrizko batzuk hartzen ditugu esperantzarako izpi bezala, eta printzipioiek dira bakeari bai esatea, autodeterminazioari bai esatea, herrien burujabetzari bai esatea, ulertuz horrek aterpea eskainiko digula aipatu bezala, herritarron beharrei eta etorkizunean izan ditzakegun aspirazio guzti horiei, ez?
Testuinguru beliko honek eraberean kalte ekologiko eta ondorio ekonomikoak eskutik dakartzala gaineratu zenuten, nun edo ze egoera zehatzetan ikus dezakegu hori txomin? Egora zehatzetan baino, uste zuruko jada, azken finean badela aldaketa klimatiko bat, eta eragiten duena bizitzako espaju ezberdinetan izan ikusten ditugu katastrofe naturalak biderkatzen ari direla, ikusten dugu eritasunak, gaixotasunak biderkatzen ari direla, ikusten da hiritan edo baserritan ere bai bizi baldintzak aldatzen ari direla, klima aldatzen delako, eta ikusten da ez dela zinezko neurria hartzen arazo hori, eta ez estatuek, ez Europar Batasunak, ez instituzioek eta oroak ez dutela zinez atera biderik proposatzen edo beharrezkoa litzateken eskalako atera biderik behintzat, beraz, hor bada urgentzia bat, pixka bat azken hilabetetan bigarren plano batean jarria dena, eta gure ustez hor bada urgentzia hori berriz lehen plano batean jartzearen beharra, eta zinezko atera bideak eta politikak eramateko beharra. Miren, hildo horretatik Euskal Herriaren eraikuntza jarri duzue erdigunean, zer ulertzen duzu zuek Euskal Herriaren eraikuntza gisa? Bueno, ulertzen duguna da, momentua dela eskala handiko reakzio hori posible egiteko, txominek aipatzen zuna, ez, maila ekologiko, sozial, ekonomiko, kultural, larrialdi linguistiko, guzti horretan behar den maila handiko reakzio bat antolatzeko, beharrezkoa dugula herri bezala aritu eta pentsatzea, eta beharrezkoa dugula gehiengo sozial eta politikoak osatzea, akordio sendoak egitea, Euskal Herria zatitua dagoen 3 eremu administratiboetan, hain zuzen ere posible egiteko reakzio hori, ez? Eta hori da, hain zuzen ere, berri egun honetan zabaldu nahi dugun mezuetako bat, herri bezala aritu eta akordio zabalak lortu behar ditugula, akordio sendoak, beharrezkoa dugun eskalandiko reakzioa bultzatu alizateko, eremu ezberdinetatik, ez? Balioko diguna erantzuteko parez pare dauzkagun eskuin muturraren erasoei, eta baita ere, herri honetan zorionez, hamarkada luzetan, gehiengoarenak egin diren nahi hoiei asetze maila bat emateko, ezta. Asko dira eskuartean ditugun erronkak, miren, zer da hauei aurre egiteko behar duguna? Hain zuzen ere hori, jakitea zein diren herri honen erronka nagusiak, eta gure ustez lehentasun bat egon badago, eta lehentasun hori da lurralde eztabaidari 3 eremu administratiboetan eustea, zertarako, baliabide gehiago lortu ahal izateko daukagun ziurgabetasun eremu honetan gure herritik erantzunak eraikitzeko, gehiengo sozial, herritar eta langileriaren alde, ezta. Orduan, aberri egun honetan hori da gure mezuetako bat, lehentasun maila bat iruditzen zaigula eman behar zaiola, hain zuzen ere eztabaida horri, ez? Lurralde antolamenduaren eztabaida horri behar ditugun baliabide guztiak lortzeko, aipatutako reakzio sozial, kultural, ekonomiko, politiko hori antolatzeko. Korrika amaitu berri den honetan, aberri hau euskaraz bizi nahi duzuela ere nabarmendu duzu, ez da, Txomin? Noski euskararena gai biziki importantea da, eta gainera aktualitatean den gaia da, korrika pasada azken asteetan, eta oso besta polita da urtero bezala, baina ez da antzi behar, euskara krisian dugula Ipar Euskal Herrian, benetako hizkuntza politika bat jartzeko nahiko baliabiderik ez dugu gaur egun, hainbat adituak eta kerketek diote hizkuntza bizirik mantentzeko gutxienez 50% hiztun behar dituela, edo biztan lehen 50% euskalduna izan behar dela, eta horretarako ez dugu nahiko baliabiderik, eta euskararen erakunde publikoak bizi izan duen krisiak agerian eman du, frantses estatuak ez duela horretan
invertitzeko borondate izpirik. Beraz, hor badugu krisi bat konpontzeko, eta pentsatzen dut, gainerateko krisikin bezala, atera bideak etorriko direla Euskal Herritik. Beraz, Euskal Herrian berdugula buru jaetza gehiago erronka honi eta bestei ere aurre egiteko. Beraz, pixka bat Euskararenak beste gaietan bezala horren beharra aditzerat ematen du. Burujabetza aipatu duzun horretan, horretarako bidean beste jauzi bat egiteaz ere hitz egin duzue. Jauzi hori, zer ulertzen duzue jauzi hori bezala? Bai, azken finean, Ipar Euskal Herrian dola orai 9 urte, kasik 10 urte beraz, sortu zen Ipar Euskal Herriko hiru lujaldeak batzen zituen lehen instituzioa, Euskal Hirigune Elkargoa, eta beraz 10 urte berantago, orai, lehen bilan baten egiteko baldintzetan gaude eta fite-fite janik ikusten dugu badituela alde oso positiboak, jani baita Euskal Herri mailan antolatzeak onurak ekartzen dituela lujalde ikuspegitik, politika publikoa garatzeko ikuspegitik, azken finean eremu naturala delako eta egitaren beharrei erantzuteko egokia delako. Beraz, horrek alde batetik eta bestale dituen ere beste instituzioak berak dituen gabezia batzu, ordezkariak zuzinen ezautatzearenak edo ahalmen eta eskumen urriak izatearenak ekartzen gaitu beste instituzio baten beharra ondorioztatzerat. Beraz, gure ustez bada orai momentua, bigarren urratx bati behira jartzeko, beraz datuzten hilabete eta urteetan hau izanen da Ipar Euskal Herrian garatuko dugun borroka hildoa. Eta Hego Euskal Herrian jauzi hori nola irudikatzen duzue? Bueno, guk uste dugu jauzi hori burujabetzan urrengo urteetan, eman beharreko jauzi horrek badituela nolabait esateko bi aldagai importante, ez? Lehenengoa aitortza bat, Euskal Herria nazioa denaren aitortza bat eskuratu behar dela eta eskuratze horretatik edo aitortza horretatik Euskal Herria eta Espainian Estatuaren arteko harreman berdinen artekoa, harreman aldebikoa, harreman errespetuzkoa eraiki beharko litzatekela, ez? Eta horrek ekarriko luken aldaketa sakonarekin, ez? Eta hortikan aurrera, bigarren zutabean, noski, aipatu dugun gai ekonomiko, sozial, kultural, eremu askotako hietan, gaitasuna. Gehiago izan beharko genituztela gure politika publikoak definitzeko, eta noski, politika publikoien definizioaren beste urratsa beharko luke izan, hoien errespetua gotea eta Euskal Herriaren erabakiak errespetatuak izatea. Beraz, aitortza eta harreman aldebiko berdinen arteko bat, eta politika publikoak hobeagoak eta hemendik egindakoak egin ahal izateko, botere maila altuago bat, horri dagokion errespetu guztiarekin, ez da. Zazpiak bat egin da aurtengo aberri egunerako lema, buru jabetzaren bidean, nazio aitortzaren bidean, esango nuke honek baduela zentzu handi bat, zergatik aukeratu duzu edo zergatik izango da zazpiak bat egin aurtengo lema? Hain zuzen ere aipatutakoagatik, ez? Iruditzen zaigulako herri honek aitortza bat behar duela, herri honek askatasunerako bide horretan, ez? Bere burua printzipio eta balio batzuen arabera aldarrikatzen duela, bereziki, ez? Munduan ditugun mehatxu guztien aurrean, eta zentzu horretan aberri eguna, Euskaldun guztion aberriaren eguna, egun ona delako, talaia horretatik aurrera begiratzeko. Eta guztionen aurrean Euskaldunon aberriaren alde egiteko arrazoirik badela argi adierazi duzu eta Euskal Herritarrei aberri egun honetarako ekitaldietan parte hartzeko deia luzatu diozu Etxomin? Hori da, beraz guk deitzen dugu igande honetan Euskaldun eta abertzale eta Euskal Herritar guztiai Iruñan eta Baionan batzea, azken finean horren ospatzeko.
Egitarauari begira jarriko gara mobilizazioak ere badirelako, baina mobilizazio ez gain egongo delako egunean zehar zereginik. Ez dakit agian Iruñatik hasiko gara, zer da egunean zeharrerako prestatua dagoen eta nola izango dira ordutegiak? Bueno, aipatu ditugu zenbat aldarrikapen, bilduko ditugun, bereziki eguerdiko 12 Golem Zinemetatik aterako den manifestaldian, manifestazio hori erabiliko dugu, aipatu dugun mezua zabaltzeko, eta hortigan aurrera, uste dugu, aberri-egun ere badela ospatzeko egun bat, komunidadean egoteko egun bat, irribarre egiteko egun bat, eta badago egitera oso bat horretarako. Manifestazioa bukatu eta kale animazioa ibiliko da Iruñako erdigunetik bueltaka, Aldezarrean eta inguruetan, eta arratsaldeko 4etan egongo da txikientzako gunearen irekiera eta Gaztelu plazako kontzertuen hasiera. Kontzertuak aurten, Bele, Marte Lasarte eta Tapia eta Leturia taldeekin izanen dira, eta uste dugu, urte ezberdinetako esperientziak pilatuta, baieztatu dezakegula, gainera guztia alde izango dugula, kriston jaigiroa eta gitaragua egongo dela egun osoan zehar Iruñako kaleetan. Ea aladen eguraldiak laguntzen duen, Baionaren kasuan Txomin zein da egitaragua? Gisa berean, guk ere gure egitaragua egun osokoa da, eta uztartzen ditu berdin aldarrikapena eta festa. Beraz, hasiko da egitaragua 9 erditan, Sao Kaian, beraz, plaza berdea bezala ere ezaguna dena Baiona tipiko plaza horretan. 9 erditan, beraz, elkartean egiskarekin, beraz, hori irudikatuko dira pixka bat elkarte eta mugimendua bertzale ezberdinak eramaten dituzten bojokak, ala bakoitzako kango du mahi bat. Eta gero, hortik, ondutik 11etan abiatuko da manifestazioa, Baionako karriketan gaindi, eta gero berriz itzultzeko Sao Kaia horretarat, eta gero arratsaldetik goiti, festa giroa izango da, bazkari batekin ordu bitan. Bitartean ere aurrentxokoa egongo da, aurrentzat, eta jateko ere bazkaritik kanpo egongo da taloak eta bitarteko eta beste. Eta gero atxaldean, edo atxalde gau partean, gero kontzertuak ere izango dira. Hor izango da Pantsoa eta Peio, orkestra ere Elektrotxaranga, Indigo, Iñako Jote eta Txiko Tornado eta Izan taldeak. Beraz hori gaualdiarekin bukatzeko. Beraz, egun osoan, izango da berriaguna ospatzeko edo aldarrikatzeko aukera, amaitzeko edo, esan dugu, Euskaldunoi, Euskal Herritarroi, abertzaleoi, zuzendutako deialdia dela hau, ez dakit azken deialdiren bat, edo zergatik joan behar dugu, edo bertaratu behar dugu aberriegunera Iruñara, edo Baionara, ez dakit inork nahi duen azken deialdi hori egin? Nik uste dute esan beharreko guztiak esanak ditugula, gure aldetik, uste dugu egun aproposa batela, ez, kantak esaten zuen bezala gu Euskaldunak gara Euskal Herrikoak esateko, eta hortikan aurrera munduari betaurreko hietatik begiratzeko, eta uste dugu parada ona izango dela, hori dena jaigiroan ere ospatzeko. Mi esker bikote, mi esker gaurkoan gurean izateagatik, eta, igandean aberri egunean, ongi ospatu eguna, eta, badakigu, aldarriak plazaratuko ditugula egun horretan bertan, beraz, eguraldiak laguntzen duen. Mi esker bikote eta ongi segi. Mi esker zuei. Aio.